Nik izango nuke lorpenetan edo puntu sendoetan edo bi aipatuko nuke. Batetik, eragileekin lortu dan solaskidetza etenbakoa eta solaskidetza praktikoa izango nuke. Eta hori gertatzen da batik bat diru kontuak eta hain ez dakit aberatze ez da bizenean, ezta? Eta zailagoa denean behar bada lehentasunak asmatzea, ze hori hitz hori erabiltzea erreza da, gero erabakiak hartzea zailago. Eta horretan gu behintzat Bizkaian aurkitu dugu erantzunkizun sendoko jendea eragileen artean. Nik uste dut hor erakundeen arteko elkarlana behar dugula, denon artean benetan nazio mailako proiektuak direnak naiz Durangon egin, zein beste leku baten egin, batanok elkar hartuta joan gaitezen. Ze bestela, bueno, lurralde batek hartzen du sama, eta ez da garrantzia kentzearen inola ere, baina uste dut datozen urteetan euren plan estrategikoarekin aurten urrats batzuk eman dituzte, ondo ateratzen badira aurrera jarraituko dute, erakunde guztion arteko gogoeta bat eskatzen duela Durangoko azokak, eurekin batera noski. Asko kostatu zitzaigun, moldatzea, ze hiru txartel egitea zan kontua, baina azkenean lortu dugu. Euneko hogei, euneko hogei tamar, eta euneko berrogeiko deskontua. Euneko hogei izango dute produktu kulturalak oroar, euneko hogei tamar antzoki eta barretakoak, eta euneko berrogei lehengo biak euskaraz egiten badira. Beraz, diskriminazio positiboa. Bai, bai Ibarren zigorra duten entzako, eta baita ere horretzaz gain, eukiedo ez, euskaraz egiten diren entzako. Nik uste dut komunikabideen artean euren arteko elkarlana ere, ba, sarritan, elkarlana aldarrikatzen denean eta erakundeari esaten zaionean zu nirekin elkarlana egin behar duzu eta ni konformenago horrekin, euren arteko elkarlanak ere sarri ez ditugula ikusten. Zergatik ez da existitzen, ez bada existitzen eta uste dut ezetz, esaterako, EITB-ek eskualdeka informazioa emon behar duenean, bere langileak eta bere pertsonak eta bere jentea bialdu beharrean, zergatik ez du linkatzen, zergatik ez ditu harrapatzen sinergiak tokiko komunikabidekin. Eta bestetik, tokiko komunikabide horiek euren izaera propioari eta euren egiteko moduei zati baten uko egiteko preste egongo litzatekez erakunde publiko batek eskatu lezaken mugetara.